orain dela 3,2 milioi urte gaur egun Etiopia den leku batean, zutik ibiltzen zen, baina zuhaitzetara oraindik igotzen zen, arbaso bat izan genuen. Lucy jarri diegu izena. Aurrez aurre ikusiko bagenu, ez genuke esango gizaki bat zenik. Baina ez genuke ere esango tximino bat zenik. Gau batez, lo zegoela, zuhaitzetik erori eta hil zen. Hau, gure arbasoak da, denboran atzera bidaiatzeko makina bat. Gaur gure adaskako arbaso urrunak ezagutuko ditugu. Australopithekusak. Zeintzuk ziren gure arbasoak Homo habilis edo Homo erectusen aurretik? Agian entzun dituzu noizbait. Australopithecus edo hegoaldeko tximinoak. Australopithekusak talde handiago baten parte dira. Batzuetan Australopithecina deitzen zaiona, baina batzuetan hominina. Australopithecina izeneko talde horretan badaude beste genero batzuk, adibidez Paranthropus edo Kenyanthropus bezalako aide sendoak. Zientzialariek eztabaidatzen dutea oraindik zaharragoak diren Sahelanthropus, Horrorin edo Ardipithecus generoak ere baote diren taldearen parte. Australopithecinoak Afrikan bizi ziren, orain dela 6 milioi urtetik aurrera, eta teknikoki ez dira desagertu. Gizaki modernoak Australopithecus hoien ondorengoak baitira. Lucy Australopithecus afarensis espezieko kidea zen. Oraindik burmuin txikia zuten, gaur egungo txinpantze edo bonobo baten antzekoa. Eta burezurrak ere antza handiago zuen horiekin gurearekin baino. Baina bazuten zerbait berezia. 2 hanken gainean ibiltzeko gai ziren. Eta horrek jada gauza garrantzitsua esaten digu. Gure arbasoak lehenago hasi ziren 2 hanken gainean oinez, burmuin handiak garatzen baino. Esan dizuet, Lucy zuhaitz batetik erorita hil zela. Ez dakigu benetan horrela izan ote zen. Eta ziurrenik ere ez dugu inoiz jakingo. Baina hipotesi hori proposatu zuten ikertzaileek 2016an, ezurretan aurkitutako hausturak aztertuz. Haustura horien ondorioz hil zen, edo hil ondoren new talde bat pasa zen bere gainetik. Hori ere ezin dugu jakin. Baina zuhaitz batetik erortzeko zuhaitzetan bizitzea nahiko garrantzitsua da. Ez da inoikoa lurrean bizi bazara behintzat. Lucy 2 hanken gainean ibiltzen zen. Baina oraindik oineko erpurua alborantz mugitzeko gai zela uste dugu. Zuhaitzetan bizi diren primateek duten bezala. Ez dugu beso osorik aurkitu, baina aurkitutako ezurrekin zuhaitzetara igotzea ohikoa zela proposatu da. Gainera, baraia gorila baten antzekoa zen. Txikiak ziren, metro pasatxo emeetan, eta agian metro eta erdi inguru harretan. Baina, 2 hanken gainean ibiltzen zirela badakigu. Ez soilik ezurren formarengatik. Sumendi baten errautzen gainean egindako bide baten arrastoa, iritsi zaigu. Nola eta noiz hasi ginen 2 hanken gainean ibiltzen? Bada, ez dakigu. Hipotesi asko daude, baina oraindik eztabaidan dagoen gai bat da. Dakiguna da, orain dela 7 milioi urte, gizakien eta txinpantzeen leinuak bereizi ziren unetik oso gertu, jada gure leinuen 2 hankako jarrera bazegoela. Teoria batzuk entzun nahi? Klimaren aldaketaren zein rift arana handiaren altxatzearen ondorioz, zuhaitz gutxiago zeuden eremuan evoluzionatu zuten gure arbasoek, eta batetik bestera ibiltzeko hobe zen zutik ibiltzea, begiak altuago ditugulako eta arriskuak hobeto ikusten direlako. Gorputzaren temperatura mantentzeko. Zuhaitz gutxiagorekin eguzkiak gogorrago jotzen du eta bizkar osoa baino hobeto zela burua soilik berotzea. Zutik egonda, haizeak gorputz osoa hoztu dezake hobeto ere. Abiadura basuetan, eraginkorragoa da 4 hanken gainean ibiltzea baino. Sakabanatuta dauden elikagaiak biltzeko esaterako. Edo izan liteke ere, emeak titia ematen zeuden bitartean, arrek alik eta janari gehien garraiatzeko aukera ematen zuelako. Pero, hau, 19. mendeko gizon bate proposatu zuen eta ez da ondo zahartu. Edo, zutik egonda, emeek euren sexu organoak eskutatzen dituztelako eta arrek gehiago erakutsi. Gizakiak ditugu primate guztion artean zakiik handienak. Edo izan daiteke hipotesi horietako batzuen kombinazio bat. Edo nola ere, gure arbasoak eta ez txinpantze eta bonoboenek 2 hanken gainean ibiltzen hasi ziren. Eta horrek eskuak askatu zituen eurekin gauzak egiteko. Tresna sofistikatuagoak adibidez. Gero etorriko zena badakizue. Danelek historiako bideoetan esango zuen bezala, Paleolitoa, Neolitoa, Greziarrak lira jotzen, Mongoliarren inbasioak, tortilla pintxoak, Tarzan eta Txita, kriptotxamponak eta apokalipsia. Baina beno, hori historia sailean kontatzen dizuegu. Eta hau gure arbasoak da, eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!